hasiera ematen diogu hirugarren hiruileko jardunaldi hauei. Bukatuko direnak ostegunean, urte bezala, Arriagako irakurketarekin. Lehenengo eguneko ekitaldia, Inka taldea da, 1615 izeneko emankizun honekin. Inka taldea eta Itxaro Bordaren arteko kolaborazio hori zertan izan dan kokatzeko eta ilustratzeko eskatu genizkion hitz batzuk Itxarori kolaborazio hori argitze aldera. Beti bezain prestu eta beti bezain fin bidali dizkigu hitz batzuk eta horiek irakurreko dira. Zi baina zer baino lehen, amatatu telefonoa, eserez. Mila 1615ean, Islandiako sartaldeko fiordoetan, Ari Magnusson, Daniar boterearen ordezkariaren denboran, Euskal baleazale ontzipare bat, galerna baten ondorioz suntsitu eta bertan blokaturik suertatu zen. Islandiarrak eta Euskaldunak adostu ziren negua bertan pasatu ahal izateko. Baina, une batez, Euskal mariner batzuk antza etxe utz batian sartu ziren arrain idorra ebazteko. Eta horrek lekukoen gorrotoan piztu zuen Ari Magnussonen diskurso xenofoboek atitxaturik. John Gudmundsson erudituak kontatzen du sarraskia, masakrea. Duela 2 urte kendu zen Islandiako konstituziotik, Islandian aurkitzen ziren Euskaldunak erailtzeko eskubidea. Inka taldeko Benoit Lamerren gitarrista, Islandiaren mirazle fanatiko bat da. Sarraskiaren 400. urteburuaren karietara, ikusgarri bat muntatu nahi zuen Mathieu Aramburu eta Maitena Dualde bere taldekideekin. 13 testu poetiko idatzi nizkien Islandiaren eta Euskal Herriaren artean, 1615 eta 2015 artean, denborak eta lekuak nahastuz, garatzen zen istorio bat osatzen zutela. Horregatik agertzen dira paisaiak, hor dira halaber, aurora boreala horlegiak, hor dago azkenik oinarriak bezala, Etxeberri Zarako idazlearen balearen otoitza. Aipatzen da, biztan dena, Ari Magnusson deituriko zentro bilindatuan manuskrito zaharrekin dauden 2 islandiera euskara hiztegien zoramenak, lexikoak direnak edo arrantzalen artean hitz egiteko gidak. 2013an egon nintzen ni Islandian, PEN erakundearen urteko nazioarteko kongresuaren karietara. Zoratu ninduen Reykjaviken 10 egun horiek iragaiteak. Literaturaz, eskuizkribu zaharrak astatzeaz, eta goizero hirian barna running egiteaz gainera, Islandiak geografikoki ere zoratu ninduen. Sumendiak, geizer delakoak, ur bero eta urdinak, bide eta espazio desertikoak, denak handioz eta denak eder zitzaizkidan. Gauerdi batez, aurora boreala mirestera joan nintzen Japoniar eta Amerikar talde batekin, baina baleak ikusi ez nituenez, beldur naiz ez ote dudan Islandiara berriz abiatu behar.
zaigula esker eta laudorioa. Milion eta milion baino gehiagoa. Zeren egin naro duzun liberalki grazia. Irekitzeko handien arañari bizia. Gure indarak ez ziren eus, unen aldean, zure favorea dugu sentituko batean. Ezen zure baitan turon batek etxaiak, urrutik izi dezan nahiz dela hangaia, ala guri ere daro zudoania. Bentzutzeko itxasoa den txendoen araña, lehorena dakarkegu egin isaraskia. Bizi zela hasta baraz zebilian izia. Ala dugu naturaren mirakuliuz baztera, ohoratzen jangoikoa zuk duzula eskera. Ohoratzen jangoikoa zuk duzula eskera.
bezala inkataldea gira, Lapurditzik etorriak, eta bidaia hau hasteko Lapurditzik abiatuko gira, beraz, guazen. Euskaldunak Islandiara etorri zirelaik, joan zirelaik. Django Montzon deitu islandiar bat ezagutu zuten, eta ondoko itxaroren testuak piskat imaginatzen du nola zeharjera egin zioten Django Montzonek Euskaldunei.
Mila behar, eta hasten dugulaik beti hainbat galdera ditugu, ea itzuliko garen, ea itzuliko gogoa izanen dute dugun. Gure Euskaldunak ejan bezala batzuk, bederan ez ziren sekulan itzuli.
kantua egia erran ez da Islandiari eta ez 1605ko sarraskiari lotua. Baina bai dela itxarro borderen testu bat. Beste ikusgarri batzen kantatzen ginuena, dutzen ginuena. Eta piskat emazten inguruan egin ginuen kontzertu bat eta nola ez itxarro borderen testuak musikatu ginetuen gure erara. Eta hau Bralea 2.0. Eskakizu virtualak ditut buruatik maiz, egiaz noiz bai gara guruntzatuko ara. Horai bai itzultzen garela 1605ko sarraskirat. Biztia hiloz dagoketan harrietan, arboiak ikaratuz lasatu du hartza, soa galtzen delarik beldularrietan, zeruan abilisten orion izartza. Itxasoa gorri da balea odulez.
bi ordu bazterez, atzeman baitituzte zenpolarietan. Itxasoa gorrita marinen odolez. Akidura osatu da gure gogoetan, lau egun joan dira ordu larietan, eta guri nagotu ontzi sotoetan. Itxasoa gorrita bandira odolez. Ezkura utziak eta horrotazangoak, karagi puska handiz daude herrietan, egiak dio ditu eriotxangoa, entzutasun bakan lezen lain harrietan. Itxasoa gorrira marinen odolez, haizea altxatu da orain harrietan. Elur usainarekin erraian hasi, gaztuna handiak kinkalarietan, ikusten dira jada usten zehaziz, itxasoa gorrira bizitun odolez. Heldu den kantua doinua Oslandiako doinu bat da. Trompatzen ez banaiz 14. mendean edo bildua izan dena. Eta gure erarat hartu dugu itxaroren testu batekin, Libia maitez. Gauediko zeru muga ikusten da sarnaldetik,
Duten kantua Islandiaren olorez, izenburuak dioen bezala, Islandiaren paisaiari indikatua. Mortuaren
betikotasuna paintzen horrena. Zer besterik behar du liteke galdera. Eluden kantua Artikagoa zeria. Hor kanta bat da, eta gaur zuentzat, kantatuko dizue, isnardieraz, zatitiki bat, zuentzat. Intermynad fantasin, varastalit liota, till verser tutorimin, tohuni hadrota. Då hon tiden ansöjd, vilig brattla fleiri, unaumikid mini höjd, en monsjor torva weiri.
Euden doinua esku izkribuak. Testu unkigarria da, iruditzen zait. Itxorobordak ikusi zituen eta unki ere bai Islandia glosario batzuk, Euskara Islandiera glosario horiek, Islandian, eta ondoko testuan kondatzen du ze emozio sortu zitzaion mementu hortan. On
kontzertuaren bukaeratu betzen ari dira. Eta nahi genituzke eskertu biztan da Euskaltzaindia eta Bilbo Zaharra Euskaltegia eta batez ere Pedro Alberdi duguna. Mil esker zuen gomitarentzat. Eta esker berez bat ere bai Itxaro Bordari testu eder hauek
gure esku artean utzi izateagatik. Eta nahi dituzke nire bi kideak hemen presentatu. Hemen komposaketan, moldaketetan, gitarran eta gitarra bala, Mathieu Arambur. Komposaketan, moldaketetan buzukian kantuan eta gitarran. Benoît Lamerin. Liburuska bat ikusi duzu seguraski zuen gainetan. Eta hori egin dugun lan bat da, itxaroren testuak lau hizkuntzetan eta gaur zuentzat eskainiak.
Udazkena zen? Bai. Inesken itxaro. Azken bat bat gure hozue. Ez da... Mila xerut amusteko bezik eta haintzineko kontzertuna. Da... Metiko ondan afikat musupia eta itxasoa.